Ba ez da, irakurri, bale. Zein kirol ez zaizu gustatzen? Ba, zaila, Lehen askotan esaten nuen boxeoa edo borrokako kirol horiek. Baina gero konturatzen naiz horiek ere meritu handia dutela eta orduan ez nuke esango kirol bat dagoenik ez zaidana gustatzen. Zein kirolarirekin egingo zenuke parranda? Askorekin, Jende jator asko dago eta askorekin. Batzuek, esate dute oso txintxoak eta horrela, baina ez parrandarako da pixkat golfo puntxu hori daukatenak, baina asko daude. Ez dakit, aukeratzen hasita bat, Pogačarrek. Itzulia ala turra, zein nahiago? Oso ezberdinak dira, ezin da aukeratu. Itzulia da gurea gertukoa, baina turra onena da. Txirrindularirik onenak turrean daude, lasterketarik onena inolako zalantzarik gabe, arlo guztietako onenak handaudelako turra da, baina itzulia, etxekoa da, kutxuna, ez dizuet aukeratuko bat. Zein da elkarrizketa batean inoiz egin beharrezten galdera? Segun eta nola eginda, agian galdera guztiak egin daitezke, baina jakinda, momentua ezagututa elkarrizketatzen ari zarena, ze agian pertsona bati egin diezaiokezun galdera bat, beste bati ez zenioke egingo. Orduan, nik uste egin daitezkela errespetuz eta ondo jakinda norekin eta zertaz ari zaren. Zein hitz errepikatu duzu gehien urte hauetan guztietan? Ez dakit esaten, Seguru badaudela, retransmisioetan badakit askotan, Jose Maria Paulazarekin nagoenean, Jose Mari hitz eske, Jose Mari, eta hori gelditu da. Baina bestela ez dakit zein esango nuke. Inoiz geratu zara elkarrizketa batean hitzik gabe, noiz? Elkarrizketa batean, igual, batean ez, baina bai adibidez gertatu izan zait, eta orain datorkit adibidez Felix Inurrategiren heriotza gogora. Gailurrera heldu zirenean, ni irratsaioa egiten da zuzentzen ari nintzen. Orduan, Albertorekin hitz egin nuen, eta bere hitzak izan ziren, jaitsitakoan hitz egingo dugu. Beak bazekienik ordu bat aterdietan nuela programa. Orduan, ordu biak jo, ez zuen kasurik egin, ordu biterdia jo, eta pentsa zegoera ez. Tarte hortan istripua izan zuten, eta Felix galdu genuen. Hor gero zer esan jakin gabe gelditu nintzen, baina bapatean ez. Ez dut uste gelditu naizenik, baina bai egoera zenbaitzuk eraman nautela eta menditik ez, beste bat gogoan dut, albisteren berria eman, kontrastatu gabe eta emantzat eman da guk jakiterako etxean bazekitela. Eta gertatu izan zait notizia eman, heriotza baten berri eman, eta etxean ez jakitea, eta pentsa ze egoeratan gelditu, etxekoek deitu irratira, zurekin hitz egiteko eskatu, ez antenan, baina antenatik kanpo ez, egoera horren aurrean bai gelditu naiz hitzik gabe. Listo.